Hecho ya. Hecho ya. Masyaallah.
Uno. Bateria. Bateria gabe geldi da. Bueno, Io adesso non ci ho fatto nada.
그쵸, 그쵸.
Libre, libre.
Apretado. Fíjate. Pentsako zua atzo publikatu. Eso ya lo arreglé. Bai.
Bueno, la segunda. Eta duen egituzkoako txapelketako finalistak erabatzea, izan Garzanezakore eta Maite Latxa. Berkulatu duzu. Eta gaurko finalista erabatzea, Aizea eta Arantxa.